erakusketa raketisten ibilbidea du izena, eta raketisten dokumentalak izena du Raketistak lehen eta orain. Hasi ginen ikertzen lehenengo bilatu nahian nire aman argazkin bat, azkenetako raketista zalako, eta ezagutu genituen nire aman aurretiko raketistak, eta hortikan hasi ginen ikertzen, eta soka batek beste batek arrio, eta azkenean sortutako gauza bat. Segun eta familia, segun eta garaia eta bar, batzutan gaizki ikusila zegoen, frankismo garaian batez gaizki ikusila zegoen, Euskal Herrian batez. Espaini mailan eta Mexikon izartzat hartzezian. Orduan kanpuan jasotu zuten miresmena eta etxian aldiz ezkutuan ibili ber. Donostiko kasuan 18 raketista izan zian, eta gehiengoa izan dituna momentuz, eta seguru gehienak Euskal Herri mailan eman dituen raketistak Eibar izan zian, momentuz 78 raketista kontrolatuta. Normalian arraidura sortzen du, ez? Azkenian ikustituzun protagonistak 80 urten bueltan dabiltza, eta gauza impensablia daude, ez? Dokumentalan azaltzen den bezala, raketistak Mexikon Gary Cooperrekin, ez? Zerbeza batzuk hartzen. Edo kromuak atea zian, Tenerifeen raketisten kromuak, eta jendeak benetan harrituak gelditzen da, ez? Duela urte batzuk Donostian eskaini genuen erakusketa honen antzeko bat kalian, eta pasazen gizon bat eta esatezen hori ez zela reala, bestela behar jakin berko lukela, ez? Eta hemen Euskal Herrian oso gutxi jokatu zuten, eta kanpuan asko, ez? Horregatik hemen hain gai ez ezaguna izan da.